Printzipioz gure gitaragoa normal hasi dugu, goizean labek bere hitzaldia eman du, zeko 11 inguru zirela edo, segundu gutxiren berean, hori ez, iaia konturatu gabe, ertzainak ezagite zenbat dotazio, baina desente etorri dira, eta esan bezala, segundu gutxitan plaza guztiz inguraturik zeukaten. Ha aparecido la policía. Ha sido el momento en el que, según se están acercando, todo el mundo se ha sentado en el suelo, rodeando a Ekaiz, para defenderle, para evitar que se lo llevasen. Mundu guztia lurrean eseri da azkegunearen erdigunean, eta besteari helduz, eta ertzaintzak oso bortizki, jendea banan atera du, kolpeka, arrastaka. Jendea zegoen Ibero lurrean, jendea berari lotuta, ez genien utzi nahi eramaten Ekaiz. Baina azkenean, beti bezala eta ertzainak erabiltzen duen bezala normalan, bortizkeriakin, jendea jipoitu dute, kalez jantzitako ertzainak ere zeuden, porra sensibleekin, jendea zira jipoitzen eta lortu dute azkenean eramatea. Ertzaintza oso bortizki zartu da azkegunean, bertan ziren gazte guztien eta jende guztiaren kontra oldartu da izugarrizko bortizkeriarekin, porratuak ematen ari dira, jendea goletan dago eta Ekaiz Ibero gaztea eramaten ari dira oraintxe bertan furgoira. La respuesta de la policía ha sido clara, han entrado salvajemente a la azkegunea, han destrozado todo. Mundu guztia lurrean eseri da azkegunearen erdigunean. Han reventado las carpas, han quitado pancartas, ha habido heridos. Queremos denunciar que la policía ha ido tanto al cuarto de socorro del centro como al mismo hospital. Ha sido una salvajada. Bi seguru ospitalera igo dituzte, gazte batek burua irekita zuela eraman dute, eta uste dugu beste pertsona helduago bat edo zakigu, ez gaude ziur, baina besoa apurturik edo horrelako zer. Egia bosjaima batzuk kaltzetuak atera direla, tinta lurretik bota dutela, pankarta guztik lurretik daude, jendea jadasi da jasotzen. Beraiek hemen daude, ez du gulertzen oraindik zergatik hemen dauden. Lo nuestro ha sido una demostración de fuerza y lo de ellos ha sido una demostración de violencia. Momentu honetan PNV dagoela Jaurlaritzan, PNV-ren aginduz etorri direla jarrera horrekin. Bere garaian ere giza eskubideen batzordean PNV posizionamendu argi bat edo behintzat hitzez hartu zuen honen kontra eta horrelako epaiketa eta horrelako eskubide zibil eta politikoen urraketen inguruan, baina gaurkoan argi utzi dute hitzetatik haratago ez dutela zer gehiago demostratzen. Galdetu nahi digun PNV-ri, hau ote da, bake ponentziara eramango duten eta bertatik sustatu nahi duten zoru etikoa. Guretzat batera ezina da. Profitatzen dutena, adierazten dutena, eta gaur hemen egin duten indar erakustaldia. Hay que remarcar que la respuesta de la gente ha sido increíble. Oraintxe entzungo duzen moduan konzentrazioa hasi berritan, Ekaiz askatu Euskal Gazteria aurrera dioen pankarta eta pankarta eskuan, Donostiar gazte independentista zigortu horiek hartu dute eta jendea bere inguruan biltzen ari da. Tenemos todavía 8 condenados. Vamos a seguir adelante con este planteamiento, queremos hacer el llamamiento a la gente para que se acerque. Esto, como hemos dicho, es un espacio de resistencia y lo va a seguir siendo. Guk hemen jarraituko dugu, egunero, pentsatuta genuen bezala, eta are gehiago esango nuke gaurko gertakariak gehiago indartzen duela gure asmoa, eta benetan hemen jendea guztiz beharrezkoa dela. Ikusi degulako egia da Ekaiz azkenik eraman dutela, baina benetan indarra egin daitekela eta benetan erresistentzia hori aurrera eraman daitekela eta guztion konpromezua eta herritarren beharra dugula hemen eta aurrera egiteko prest. Y queremos decir claramente al Estado español que les vamos a parar los pies, que no vamos a admitir que se lleven a ninguno más y que si se los van a llevar, desde luego, no se lo vamos a dejar fácil. No.